Aintzina gertatu mentzan, eta liburu zaharretako kondairek ala esateue. Gizakia, iluntasun batian bizi zala. Bai, dana iluna. Eta horregatikan, kobazuloan bizitzia erabakizun. Zergatik kobazuluan? Noski. Ba, kobazulo barruan, ondo babestuta zeudelako. Ze kobazulotikan irtetezian bakoitzian, ana gertzen mentzian, adar bakarreko zezen gorriak, sugar aldoiak, 8 letagin zorrozdunak. Eta konturatzerako, zanka! Norbait janite zuen. Horregatikan, gure gizakileak, emakume, gizon, agure, ume, danak derrigortuta zeuden kobazulo barruan bizitziaz. Baina kobazulo barruko bizitza, etzan bat ere erraxa. Hango iluntasuna, hotza. Eta horrela ezintzan bizi. Horregatik, egun batian halako bilera bat intzuen, eta agure zaharrenari ideia bat bururatu zitzaion. Honek halaxe pentsatu zuen. Aizue, zergatik ez dio amalurrari deitzen eta laguntza eskatu? Bale, hoxi ideia bikaina. Danak hau batez erabaki zuen, amalurrari deitzia noski. Eta honelaxe, egunaretan, deika eta deika hasi zian danak. Amalurra, amalurra, egiguzu agurra, amalurra, zure laguntza behar deula. Noizbait, amalurra agertu zen. Eta galdetu zien. Kaixo, ze berde zuen? Nere laguntza beharrean altzaudezte. Bai, amalurra, izan ere, hemen kobazulo barruan ezin gea bizi. Eta ze berde zuen? Amalurra, kanporateatzen ganean, han agertu zaizkigu adar bakarreko zezen gorriak, sugar aldoiak, 8 letagin zorroztunak, eta amalurra, zerbait egin dezakezu? Amalurra, betxete jardun zan, eta ideia bat bururatu zitzaion. Tira, jatorra zazte, gauza bat ingo. Zuentzako, honelako xe, borobila handi bat sortuko dut. Eta borobila hau, antxeko jan ibiliko dezu. Zilarrezko argeia daka. Eta ikusiko dezue, nola bere laguntzaz, basapiste guztiak desagertuko jan. Honelaxe, amalurrak, han, goian, zilarrezko argi borobil hori, antxe ipinizu. Bai, ilargia ditu zioten. Eta ilargiak batea, zerbait zoragarria pasazan. Ilargia agertzezan bakoitzean, antxe, goikalde hartan. Basapiste guztiak izututa aldeite zuen. Adar bakarreko zezen gorriak, sugar aldoiak, 8 letagin zorrozdunak, danak ikaratuta desagertze zian. Eta orduan txe, kobazulu barrua bizizian gizake guztiak, kanpora irteten hasi zian. Eta han ikasi zuten ilargiaren magia zeintzan. Baina arrazdo txiki bat zeon. Ze ilargia noski, batzutan potola egotea, baina behar indarra galtzen jutea. Eta pixkanaka, txikitzen, gau batean. Desagertu ite omen da. Eta alaxe gertatu zen gauaretan. Ilargia desagertu zen gauaretan. Basapiztiak berriro dana indartuta agertu zian. Adar bakarreko zezen gorriak, sugar aldoiak, 8 letagin zorroztunak, eta gure gizakileak. Gizon, emakume, agure, ume txiki, danak berriro kobazulo barroa sartu berri izan zuen. Iesi, antxe barruan zeudela, berriro, aguriak esan zuen. Aitzue, amalurrari deitu berko joa berriro. Eta lasin zuen. Danak hau batez, amalurrari deika hasi zian. Amalurra, egiguzu agurra. Amalurra, zure laguntza behar degula. Noizbait, amalurra agertu zen. Ea, ze behar dezu egoen? Amalurra, bai, opari bikaina egin, zenigun. Baina, ez da nahikoa. Ez dakegu ze pasatzen zaio, baina
Gau batian desagertzen da nien, basapizte guztiak agertzen zaizkigu berriro. Arrazoi dezue. Izan ere, beste zerbait beharko zue. Amalurra, pentsatzen jarduntzan, eta amalurrak, antxe, beste borobila hundi bat sortu zu. Aurrekoa baino handiagoa. Honek, urre kolori ezekan, eta amalurrak esan zien, hango jan ipintzeko. Eta, antxe, goian ipindizu. Bai, eguzkila sortu zuen amalurrak. Eta antxe eguzkila angoian zeola, pasapizte guztetik nuzki, izututa ez, ikaratuta ez, bueno, ies eguntzian. Gizakila, pozez txoratzen zion, ze gainea, eguzkiak ematen ziren berotasunakin. Kanpoaldeko lur ilun zikinura loretzen hasi zan, belarra jaiotzen hasi zan, loriak, zuaitzak, fruituak, danetik ematen hasi zan. Benetan, eguzkia amalurrak esan bezala, magikoa zala. Eta antxe gizakiak pentsatu zuen, kobazulua baino beto, kanpoa biziko ziala. Eta honelaxe, han belardi artean, zuaitzetatik jasotako egur eta emorrekin, etxitxo bat entzuten. Lehenengo bat, gero bi, gero hiru, eta bost, eta honelaxe, herri txikiak sortzen hasi zian. Bai? Danak antxe herrita bizitzen beraien baratza, beraien fruitu arbolakin. Ura bai bizitzia. Eguzkia isputatzen zanean, danak etxe barroa sartu, eta antxe goxo-goxo zezian. Ilargilean anparuan, lasai zeuden. Baina, karo, dana ezin zuen hain erreza izan, ez? Ba hoxe, gauetan, ilargileak haundik jaotetik txikiten haste zen. Eta gau batian, ilargileak erabat desagertze zanean, hana hartze zian basapizte guztiak berriro. Bai, adar bakarreko zezen gorriak, sugarraldoiak, otxo letarin zorrotzekoak, eta gure gizakileak, etxe barota sartze zian. Baina piztileak, azkarrak zian geho. Eta hauek ikasi zuen, lehiotikan edo atetikan sartzea bat zeukela. Eta horregatikan, ta. Atiak hiltzatu zituzten, lehioak hiltzatu zituzten, eta antxe, etxe barruan salbo izate zen. Baina, zulo bat, zabali geratu zitzaien. Bai, han goitikan zetorren zulo hori. Tximinia, ezin zuten inola. Itxi. Eta gauaretan, ilargirik gabeko gauaretan, basapizteak tximinitetik sartu. Eta kriston triskantza entzuten. Gure gizakila, gure emakume, gizon, ume, agure, danak berriroko bazuluan iskutatu berri zantzue. Eta antxegatu zian demua morzuan. Zer egin ez egitela? Halako batean, zaharrenak, gure agure zaharrak, berriro pentsatu zuen. Amalurrari deitu bertzietela. Ea, amalurrako haingontan, nola lagundu zizaieken? Amalurra! Egikuzu agurra, amalurra, zure laguntza behar degula! Noizbait, amalurra gertu zen. Eta pentsatzen jardun zen. Nola lagundu? Ilargia bazauketen. Eguzkila ere, beharra. Ba, ez dakit nola lagundu. Ze oparitu dizuet ilargia. Oparitu dizuet eguzkila. Eon, badakit. Amalurrak beste gauza zoragarri bat sortu zuen. Amalurrak pentsatzen jardun ondoren, honela esan zien. Begira, sortuko dut
gauza bitxi bat. Bai. Sortuko dut gauza magiko bat. Sortuko dut hain gauza bitxi magikoa basapizti guztiak. Txuntituta, gehatu eta izu batian iesi jongo jala. Ikusiko dut, sortuko duten loria eguzkia bezalako izango. Hain dotore eta argitsua. Basapizti guztiak eguzkia dalakoan. Nahastuta, iesi jongo jala. Alaxe, Amalurrak, hemen Euskal Herriko lore magiko bat sortu zuen. Ekiloria. Amalurrak egindako opari bada ekiloria. Honekin, gure etxeko ataritan jartzen baitugu. Guztiz babestu dago omen gea. Honeraxe Euskal Herriko basarri guztitan. Aspalditikan atarian, honeko ekilore bat jarrita dago. Zergatik? Hoxegatik ama. Basapizte eta gaizkile eta gauza txar guztietatikan babestute egoteko. Amalurrak sortutakoak dira ilargia. Amalurrak sortutako eguzkia. Baina baita Amalurrak sortutakoa ekiloriak. Eta haiek ondo bizi izan baziran, gu ere alexe bizi daitezen.